Jarraituko dugu ikasegoera automatizatuarekin. Hementxe daukagu gure bigarren bideoa, eta goratzen dizuet aurreko bidean sortu genuela ikasegoera adibide izeneko artxibo bat. Bale, 3 horri zituen, lehendabizikoan, sarrera argibidea, Roberto Pastorrek esaten digu zer egin beharko dugun, zen izan beharko den gure sekuentzia, ze gauzak egin beharko ditugun eta zen ordenean eta banan-bana, hor agertzen dira guztia hor azalduta. Bale, bigarren horretan zentratuko gara orain, baina ikusten duzu hor dagoela ikasegoera, ikastetxea, zein hizkuntzetan egingo dugun ikasegoera, euskaraz edo gaztelaniaz, nor izango da ikasegoera honen egilea, hementxe daukagu ondoan Creative Commonseko ziurtagiria edo sigiloa, ze baimen ematen digu, eta hau maila eta arloa eta hori utziko dut pizka bat gerorako. Bale? Ez nahi momentuz honetan zentratuko. Bale, hementxe daukagu ja ikasegoeraren markoa, testu ingurua, zein izango den abiapuntua, azken ekoizpena, bestelakoak eta hori. Hementxe daukat beste adibide bat, iaz garatutako ikasegoera bat, non hemen agertzen ekoizpenak, testu ingurua, abiapuntua eta helburu didaktikoa. Bueno, pues hemen idatzita neukan guztia, orain pasatuko dut atal honetara. Bale? Orduan, hori guztia hemen idatziko dut. Bale, atal honetan, arloa, maila eta hori gero kutsiko dut, momentuz ez dut azalpen gehiagorik emango, eta hori ikusiko dugu hurrengo zatitxoan. Etenaldi txiki bat egingo dugu. Hementxe duzu ja, lehendabiziko horria, datu orokorrak, baino ja beteta. Nik idatzi dudan guztia urdin kolorearekin jarri dut, hementxe daukagu neguko jaiak agate deuna izenburu bezala, ikastetxea txingo dibeatzei, ni egile bezala, eta orain aipatu beharko dugu ze mailarako eta ze arloa den. Pues hemen ikusten duzuen nik idatzi dudan testu ingurua, abiapuntua, azken ekoizpenak eta bestelakoak. Bale. Hau azkenean kalkulo horri bat da, eta gelaska batean beste lerro bat sortu nahi baldin badugu, ezin dugu introri eman, zen introri ematen baldin badugu pasatzen gara, beheko gelaskara, orduan hemen beste lerro bat sortu nahi baldin badugu, eman behar dugu Control, gehi, Enter edo intro teklak. Vale? Bi horiek zanpatu beharko ditugu, lerro bat sortzeko, besterik gabe. Vale. Orain bai. Hementxe daukazue nire ikasegoera lehen mailarako da eta 10 saio aurreikusita nituen, vale? Pues orduan goazen hau osatzera. Lehendabiziko gauza aipatu behar dudana, zen mailarako izango den hau? Lehen DBH, bigarren DBH eta hori. Pues ni markatuko dut, DBH bat, hemen klikatu beharko dut 2 alditan ateratzeko musika, vale? Aukeratzen dut lehen DBH-ko musika ikasgaia, eta gero bai ondo funtzionatzeko eman behar diot prozesatu botoiari. Bale, hemen ikipini ditut 10 saio. Bale, izan daitezke saioak, jarduerak, asteak, nahi duzuen bezalaxe. Nik nire ikasegoeran aurreikusita neukan 10 saioetan egiteko edo 10 asteetan egiteko, niretzat saioak edo asteak gauza bera da, orduan nik hemen horregatik jarri ditut 10 saio. Hobe da pasatzea eta jartzea saio edo jarduera gehiago gutxiago baino. Orduan nik hemen, zalantza baldin baitu, ez jarri 10, baizik eta jarri 15. Gero, ez dago arazorik guztiak ez badira betetzen. Bale, baina tresna honek badauka beste gauza on bat. Ez da bakarrik izango ikasegoera edo txantilloi bat ikasgai baterako. Imaginazazue, hori kutxa magikoa, bigarren DBH, non ditugula ikasegoera bat, non parte hartzen dugu plastika, musika, tekno eta euskerakoak. Nik hemen jarritzazket beste guztia, da adibidez. Euskera teletiratura markatzen dut hemen, eta gero bai markatu beharko dela prozesatzeko. Bestela ez du programa honek ez du bere magiarik egiten. Orduan, kasu honetan, ezabatzen dut, ez dut ezerrez idatzi nahi hemen, ezabatzen dut eta ez dut ezerrez markatzen.
Beno, pues hementxe daukaia musika prozesatzeko guazen magia begitera. Goian tresna motoi berri horretan daukagu pues 3 aukera, gogoratu lehendabiziko ja desagertu egin dela, zela dokumentua sortzeko eta hor daukagu ikasgai horria prestatzea. Orduan ematen diogu lehendabiziko aukerari eta hasiko da bere magia egiten. Vale, magia egiten duen bitartean ezin dugu ezerrez itxi, mantendu beharko dugu dena irekite eta ezin dugu ezerrez aldatu. Abisoa jaso arte, hor jartzen duen bezalase, ez itxi mesedez bukatu arte, vale, bere magia azten da egiten, eta horren bere alase agertuko da jaguarra bizatzen dena prest dagoela. Hementxe daukagu. Ja itxi dezakegu hau, zeren ja bukatu egin du bere magia. Vale, zer daukagu dokumento horri honetan ikusten duzu sortu dela 3. musi beste horri bat, eta hori da horri bat lotuta dagoena musika ikasgaiarekin. Zer daukagu hemen? Alde batetik ditugu musikako 5 kompetentzia espezifikoak, hor agertzen da kompetentzia espezifiko bakoitzaren esanahia, baditugu kompetentzia espezifiko bakoitzak dituen ebaluazio irizpideak, hor agertzen dira guztiak, eta bukatzeko ditugu oinarrizko jakintzak. Musikako oinarrizko jakintzak 3 bloketan banatuta daude, eta orduan hemendik guk aukeratu beharko ditugu ikasegoera honetan landuko ditugun. Kompetentzia espezifikoa landuko ditugun ebaluazio irizpideak eta landuko ditugun oinarrizko jakintzak. Hau, uriain bete beharko dugu, baina nola bete dezakegu hau. Vale, hementxe daukan nik nire txantillo izarra, ikasegoeraren txantillo izarra, eta hemen justifikazio kurrikularrean jarritan nituen ze kompetentzia espezifikoak eta ze ebaluazio irizpideak landuko nituzke. Baita ere, deskriptore operatiboa, baina sistema honek ja automatikoki kargatzen ditu. Eta baita ere, hemen agertzen dira, nik aukeratu nituen oinarrizko jakintzak lantzeko ikasegoera honetan. Orduan, emaidazu segundutxo bat, aurreko dokumentua betetzeko. Bale, hementxe duzu ja musikaren inguruko horri hori beteta. Orduan, ni markatu ditu, ze kompetentzia espezifikoak landu nahi ditudan, ebaluazio irizpideak eta guztiz. Orduan, ematen du guztian markatuta ditudala. Bueno, ikasegoera nahiko kompletua izan daiteke, gogoratu hau ebaluazio oso batean lantzekoa da. Orduan, ni markatu ditut 5 kompetentzia espezifikoetatik, ebaluazio irizpide guztiak bat izan ezik. Eta gero, oinarrizko jakintza guztiak ez, baizik eta markatu ditu, pues hori, ikasegore honetan landuko ditudanak. Ez dira guztiak izan behar, eta izan daiteke bloke batean ez garatzea ez da bat ere, edo bakarrik garatzea oinarrizko jakintza bakar bat, edo garatzea lantzea bakarrik ebaluazio irizpide bakar bat. Ez dago mugarik. Gutxienez bat aukeratu behar duzu, baina hori da egin behar dena minimo. Gutxienez bat markatu. Bale, lehen saltatu dugu bigarren horria metodologiakoa, guazen ikustera zer dagoen hemen. Bueno, metodologia horri honetan daukagu gauza ezberdinak. Alde batetik, diseinu universala, aurten gehitu digutena ikasegoeraren txantilloian, eta bueno, pues hori, zenolako estrategiak erabiliko ditugu, pues hori, ikasle anitzekin landu alizateko. Izango dira konpromiso hartzeko bitarteko anitza diseinatu, irudikatzeko bitarteko anitzak diseinatu, eta ekiteko eta adierazteko bitarteko anitzak diseinatu. Bueno, hau da hiruak ematen dizkigun proposamen batzuk. Baita ere gero azpikaldean agertzen dira beste batzuk metodologiakoak direnak, eta bueno, hori esaten dizuan bezalase hiruarena erabat berria da, aurten zartu digutela gure txantilloian, eta bueno, pues besterik gabe. Hiru atala orain gogoratu sartu digutela sekuentziazioa, jarduen sekuentzia eta gerau, eta ondoren, eta metodologia aurretik. Hor gehitu digutela kuadrito berri bat, idurena ikasegoera da iaskoa, orduan pues, formato honetan ez zegoen. Bueno, emaidazuen minutu pare bat, guztia betetzen. Hementze duzu ja beteta, eta orduan, pues hori, nik hemen markatu ditut, pues, behar edo nahi nituenak edo ikusten dituenak. Orduan hori ja izango da bakoitzaren lana. Poliki joan beharko zarete markatzen blokez berdinetakoa. Gero egia da,
hemen daukagula beste bloke berri bat, eta da garapen jasangarrirako helburuak. Hau lotuta dago agenda 2030rekin, eta bueno, nik kasu honetan 3 markatu ditut, 5. generoarekin lotura arteko berdintasuna lotura duen helburu bat, gero baita gizarte baketsua lortzeko 16. Eta hizkuntza eta kultura guztien presentzia aitortzeko, bale? 18. Horiek dira, bueno, da beste gauza bitxi bat, berri bat, baina, bueno, bakarrik klikatu beharko dugu eta ez du hau inora. Eta orain sartuko gara hurrengo atalean eta dira printzipio metodologikoak. Printzipio metodologikoak ja hau idatzita daukagu. Gure aurreko dokumentuan, hementxe daukagu metodologian idatzi genuen modelo pedagogikoa, hor idatzita neukan guztia, hemen idazten dut eta kitxo. Hori da, pues hori, zenolako metodologia erabiliko dudan nire klasetan. Orduan labur bilduz, datu orokorrak ja hemen sartuta daude, ze arloa, ze ikasgaia den dena, bale? Testu ingurua, abiapuntua, azken ekoizpenak, bestelakoak, eta bar. Bigarren horria metodologiarena, oraintxe bertan ikusi duguna, eta bukatzeko, 3. horria musikarena, kasu honetan ikasgaiarena, non, ikusten dugun, hemen, non markatzen du ze kompetentzia espezifikoak eta ze ebaluazio irizpideak landuko ditu da. Bale, orain jarraituko dugu magia egiten, baina hori izango da hurrengo bideoan.